Baldintzak sortu dugu Gernikeko herrize espazio librea izaten jarraitzeko. Nik libre bizitzeko. Eskerrik asko eta zorizonak. Zuek danok barik hau esan posible izango. Gernikar moduen, Euskal Herritzar moduen, ikusten dugu geur, oza, asteburu honetan, gure helburu lortu dala, Euskal Herri Libre baten barnuen Gernike Libre bat sortu dagula, Jone Gurartin egon dala, Jonek herriten berrizen berotasune jaso da bela, lagunekaz egon dala, familizegaz egon dala, azkenien ertzainek endu nahitzien eskubide hori zelan edo alan herri honek emone indotzola, gure babes guztiz eukida bela, eta arrogauz Gernikarra lanagaz, arrogauz Jone lanagaz, arrogauz Euskal Herrizen lanagaz, eta uste dugu helburue bete dala. Nik nire erabakiz hartu nerekot, libre bizitzera noa, eta hau zueri eskerri zen da. Gitaragun aldetik horixe ez, bueno, eskerrak emon eta esan horixe ez, hau dana posibili zen dala, ba, alde batetik herriko kulturtalde, musikatalde, bertsolari eta gedanari esker, euren konpromisoz bete ahal izen dalako gitarra hue, ez dala izen erreza holan abote pronto gitarra oso bat beteti asteburu osoka. Asteburu honetan lortu din konpromisoan ondorizoz, bizertik aurrera, Gernikai lekuko hartuko zola oneri guztizeri, Gernikai izango dala arduradune bizertik aurrera Jonek bizilirro bat eitzeko, Jone gure hartin nahi dugulako, Jone maitze dugulako, eta Jonei gure babesa eskaini nahi dutzegulako. Argidekot, nire dueria ez dala modu izolatu batera aztertu bier. Gure herri zen, behin eta barriro saiatu die gure amesteko gogoa oztopatzen. Libre izeteko nahi zez apusten. Baina inoz ez dugu amore emon. Gaurkoa da horren adibide argize. Zuek emondozte zue, libre bizitzeko aukerie. Amesten dugun herri libre hau eraikitzeko, lehenengo pausue emondozue. Gernike, herri libre bilakatu dozue. Baina hau ez da, hemen amaitzen. Konpromisoak hartzen jarraitzu bier dugu. Bakotzak bere inguruen, bere esparuen, beran herri zen, aldauen neurri zen espazio libriek sortzen jarraitzu bier dugu.